Ekonomiaren zikloaren abia puntua produkzioa da. Izan ere, ondasunak, urriak izanik ere, kontsumitzaileen artean banatzen hasi aurretik, ekoiztu edo produzitu egin behar dira. produkzioa maila bateko ondasuna beste maila bateko ondasun bilakatzeko eraldatzea da. Produkzioak, beraz, ondasunak bilatzea, eskuratzea eta eraldatzea bere barnean hartzen ditu. Horregatik da hain zuzen ere abia puntua. Produkzioa aldagai askoren araberakoa izaten da gizartearen kultura eta teknologia mailak, produkzioa gizartearen balioen artean hartzen duen lekua, herriek produzitzeko daukaten erraztasunak, lanerako grinak, denak zerikusi estua daukat produkzioan. Bestalde, ezin ezkoa da ezer produzitzea produkzio faktoreak deiturikoak gabe. Ikus ditzagun bada, produkzio faktoreak banan-banan. Lurra faktoreak izadiak gure esku jartzen dituen baleabide guztiak hartzen ditu. Lurra bera, basoak, mineralak eta bar. Itzbitan esan da, baliabide naturalak. Lana faktoreak giza baliabide guztiak, mentalak zein fisikoak, berezkoak naiz ikasitakoak hartzen ditu. Kapitala faktoreak produkzioa gauzatzeko erabiltzen diren laguntza guztiak hartzen ditu bernean. Oroar, gizakiak alde zaurretik egin eta ondasun berriak egiteko erabiliko direnak izaten dira besteak beste, lanabesak, makinak, eraikinak eta horrelakoak. Onaino, Richard Lipsey jaunak produkzio faktore ez eginiko sailkapena. Gure aldetik laugarren faktore bat aipatuko dugu. Bai ekonomilarien artean aski zabaldua dagoelako, bai metodologiaren aldetik primeran datorkigulako. Enpresa faktorea beste hiru faktoreak koordinatzeaz arduratzen da, alik eta etekin handiena ateratzeko produkzio prozesuari. Lana, lurra, kapitala eta enpresa bi multzo handitan banatzeko joera dago lana eta lurra, produkzioko jatorrizko faktoreak izeneko multzoan sartu ohi dira, eta kapitala eta enpresa, produkzioko beste faktoreak deitu ohi den multzoan. Hala eta guztiz ere, Erik Schneiderrek dioen bezala, ez da erabat zuzena, lurra eta lana produzitu gabeko ondasuntzat hartzea eta kapitala eta enpresa produzitutako ondasuntzat. Bereizketa horrek sekula ikasi ez duten langilez eta sekula landu ez diren lurrez ari garenean bakarrik balio du. Izan ere, nolabaiteko ikasketak egin dituen langile oro eta inoiz goldatua edo erabilia izan den lur oro produkzio prozesuaren ondorio direla aitortu behar da, makinak eta gailuak bezala. Edo antolakuntza prozesu baten ondorio, enpresak bezala. Ikusi ditugun produkzio faktore guztiek hartzen dute parte produkzio prozesuan. Bestalde, produkzioaren emaitza bi eratakoa izan daiteke, ondasun erakoa edo zerbitzu erakoa. Ondasunak ukigarriak izaten dira. Batzuk konsumo ondasunak dira, autoak, arrautzak eta abar. Beste batzuk produkzio ondasunak dira, mailua, makina eta abar. kontsumo ondasunak iraunkorrak edo iragankorrak izan daitezke. Iraunkorrak erabilera batean xautzen ez direnak dira, autoak esaterako. Iragankorrak berriz, erabilera batean forma zaldatzen direnak, arrautzak esaterako. Produkzio ondasunak ere, iraunkorrak edo iragankorrak izan daitezke. Iraunkorrak behin eta berriro erabil daitezkeenak dira, makinak esaterako. Iragankorrak erabiltzeaz bat desegiten direnak dira, ikatza esaterako. Zerbitzuak ez dira ukigarriak.